Ongi etorri Gutunzuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, munduarekin hizketan, zure maila berekoekin bezala, izeneko solasaldia izango da, Elbira Dianganiose eta Tania Safura Adamen artean. Elbira Dianganiose, Bartzelonako Arte Garaikideko Museoko zuzendaria da, eta Tania Safura Adam Mozambikeko kazetaria, kultura kritikaria eta Radio Afrika magazinaren sortzailea da. June Fernandez, kazetari eta Pikara magazin aldizkariaren sortzailearen laguntza izango dute. Solasaldi honetan desberdintasunaren kritika landuko dute, eta horretarako haien jatorria inolako erreparorik gabe eta oraina sublimaziorik gabe onartzen duten proiektuak izango dituzte abiaburu. Denbora errealeko itzulpenak, mundu aldatzeak beti mundua aldatzea dakarrela sinetsita. Bienvenidas y bienvenidos a Gutunzuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada Hablarle al mundo de tú a tú, entre Elbira Dianganiose, directora del Museo de Arte Contemporáneo de Barcelona, y la periodista y crítica cultural mozambiqueña Tania Safura Adam, fundadora de Radio Africa Magazine, junto a la periodista y fundadora de la revista Pikara Magazine, June Fernández. En este encuentro se aproximarán a una crítica de la desigualdad a partir de proyectos donde asumen su origen sin reparos y su presente sin sublimaciones. Traducciones en tiempo real, persuadidas de que cambiar de mundo implica, siempre, cambiar el mundo. Bueno, arratsaldeon guztioi, arratsaldeon Tania eta Elbira, eta dakizuenez, oraingo honetan literaturatik pizka bat aldenduko gara eta beste sorkuntza esparru batean murgilduko gara. En esta ocasión hacemos una breve, nos alejamos un poquitito de la literatura y nos vamos a meter en otros espacios de creación, pues como el arte. Eta beste eremuiek artea izango dira, edo musika popularra beste batzuen artean, beraz, eta gure gonbidatuak aurkeztu aurretik, ekarpena egin nahiko nuke. Niri Ines Osinagak eman dit, eta gainera Ainara Legardoni ere entzun diot, eta pixkat autore hauen proposamenetik abiatuta, behar bada, garaia da, emakumeen ikusgarritasuna, edo arrazalizatutako pertsonen ikusgarritasunetik aratago, joan behar dugu, ez da, gizarte honi ikusgarritasuna eskatzen dugu, bai, gizarte patriarkala, zuria eta bar, baina uste dut hortik aratago joateko momentua heldu dela, eta gure artean autoritatea partekatzen hasteko momentua dela, eta gustatzen zait ideia hau, ikusgarritasunaren paradigman badagolako nolabaiteko trampa, edo behintzat nik horrela ikusi dut. Elbirari Makbako zuzendaritza eman diotenean, bai, ikusi dugu zer agertu zen prentsan, ez da, Makba zuzentzen lehenengo emakumea, eta azken finean horrek zer ere egiten du, pertsonaren ibilbidea atzean uzten du, ez du kontatzen, ez du asaleratzen, eta uste dut beti gertatzen den zerbait. Ofa hotxean uste dut aipatu direla hainbat gauza, gure gonbidatuak aurkezteko, nik osatuko dut informazio hori, baina autoritate hori partekatzeko helburu horrekin, batari eta besteari eskatuko diet, batak beste aurkeztea. Eta gainera erosoa da niretzat, ez dut ukatuko, baina badakit gainera ezagutzen direla urte askotatik, eta ibilbide desberdinak dituzten arren badauzkatela amankomunean puntu batzuk, eta uste dut interesgarria izango dela horrela egitea. Beraz, nire aldetik Elbira Dianganiose, esan bezala Makbako zuzendari berria dugu. Eta niri gustatu zait egindako elkarrizketetan, izendapenaren ostean berak esan duena, berak galdera batzuei buelta eman die, azken finean nekatzen duten galderak dira, eta berak emandako erantzun bat zer zen, ez dit beldurrik ematen emakumea eta beldurra izatea, galdera da besteak beldur dira, eta uste dut horrek izugarrizko potentzia duela erantzun horrek. Showroom Londresen Showroomeko zuzendaria izan da, Goldsmitheko irakasle baita, Fondazione Pradako pentsamendu kidea, Gotemburgoko Arte Garaikideko Bienalean ere kuradorea izan da, Tate Modernean ere aritu da, beraz, ibilbideari dagokionean eta orain biografiari lotuta, eta uste dut nik egingo diodan galdera hori dela, eta berak Kordoban sortua da,
aita eta ama Ginea Ekuatorialetik datoz, eta leku aldaketa asko eduki zituen, aita arkitektua zuelako, Andaluzia eta Kanariaru artean egon zen, eta arte ederrak ikasi eta gero Bartzelonan, karrera egin du atzerrian. Garrantzitsua da, nire lehenengo galdera horri buruz izango dela, bidaia, leku aldatzea, identitatea nola sortzen dugu espazio eta testuinguru kultural desberdinetan. Eta Tania aurkeztu aurretik, Tania, kasetaria da gainera, nahiko nuke zuk esatea baita zuretzat nor den Elbira. Ez da nik egin dudan biografia partziala da, aseptikoa, beraz zuk zer nabarmenduko zenuke, zuk ere ezagutzen duzulako Elbira. Bueno, ez gara inbeste ezagutzen, ez pentsa. Bai, uste dut orain elkar ezagutzen dugula hobeto, ez da? Topo egin dugulako orain, eta gainera ez dugu kointziditu adibidez Bartzelonan. Ni Bartzelona heldu nintzenean, Elbira joan da zegoen, eta bai, zantzu bat bazegoen, ez da, berak utzitako ondarea hor zegoen, eta Elbira presente egon da nire ibilbidean, baina egon gabe, ez da, beraz, paradoxa moduko batzen hori, bitxia. Eta ikusi ginen lehenengo aldia noiz izan zen Londresen, showroomera joan nintzenean. Erakusketa txikia zegoen, oso interesgarria zena. Women's in Aeroplane edo horrelako zerbait. Bai, eta niretzat Elbira zer izan da, erreferente moduko bat, ez da, hor dagoen pertsona. Eta bere bideari ekiten dion pertsona da niretzat, ez? Ni pixkanaka murgildu naiz arte garaikidean, eta ikuste joan naiz, berak lan eskerga eginda zeukala nire aurretik, eta uste dut lan hori azaleratu behar dela, eta batzuetan uste dugu hemen gauza zaharrak asmatzen ari garela, baina uste dut Elbira jada eginak zituela hainbat gauza, eta uste dut merezi duela berriro ere gauza horiek mai gaineratzea, eta bera Bartzelonara heldu zenean, hori niretzat oso garrantzitsua izan zen, eta oso berezia haueki esan da. Eta ikusi dut nola egon den eraldaketa bat. Ni egiten joan naiz lana, batean, errespetatzen hasi zela ikusi nuen, ez da? Emakume bat, emakume beltza, autoritatea duen emakume bat, eta ja, ikusi nuen beste leku batetik behiratzen nindutela, eta hori sentitu egin dut nik, eta hasieran pentsatzen nuen, bitxia da, gertatzen ari den hau, arraroa, eta era batean, atze bidegabekaria, ez da? Eta bai, autoritatea duen norbait sartzen ez den artean espazio batera, inork ez gaitu serio hartzen, ez da? Eta uste dute egiten ari zaren guztia, direla umekeriak eta garrantzerik ez dute gauzak direla, beraz, Elbira zentzu horretan, bai pertsonalki eta bai profesionalki, niretzat Elbira impresio eta pentsamendu magma horren erakusle da. Mila esker. Mila esker, Tania Safuradam, berak ere leku aldatze ugari bizi zituen aurra zenean, Maputon jaio zen, Mozambiken, eta gero aitaren lanazera, zela eta pilotua zen, Lisboatik pasa zen, gero Madrilera heldu zen, eta 2004tik aurrera Bartzelonan bizi da. Kasetaria da, kultura kritikoa da, hainbat gai jorratu ditu, nazioarteko garapena, Wikipediatik hartu deko datuak dira, ez dakit ondo dagoen, ekoizpen kulturala, 2012an Radio Afrika sortu zuen, irratsaio bat, eta gero Radio Afrika magazin aldizkaria bihurtu zen, eta orain BTV irratean podcast bat du, eta gomendatzen dizuet biziki gainera, placer utza da, eta komisaria jardun du, Afrika eta diaspora beltzari buruz, Birreina, CCB-an, Espaia Binonen, ere kuradore ibilia da, eta beste komunikabide batzukin ere ibili izan da, El Salto adibidez, eta aipatzen ditut gustatzen zaizkidalako, saltokoak, eta hauek nire aurkezpenak bai artikulu hauekin, bere artikuluekin beste leku batzuetatik datuzkigun gauzak hobetu ulertzen ditugu, ez da, tuitak, argazkiak eta adibidez, arrasakeraren aurkako ekitaldiak, adibidez, estatua kolonialetan, aria galdu dut, dio islariak, eta hori esan da, Elbira, orain zurea da hitza aitortza ariketa hau egiteko, eta konta iguzu Tania ere zuretzat erreferentzia izan den. Izan da, eta da. Bai.
Bai, niretzat badago zerbait oso garrantzitsua, ez da, Junezuk aipatu zena, de showroom elkar ezagutu genuenean, Taniak momentu horretan elkarrezketa bat egin nahi zuen, eta harrituta gelditu nintzen, batean ulertu nuen, basegula hor, Bartzelonan zerbait mugitzen, ez da, eta uste nuen behar bada Espainian ere gertatzen ari zela. Eta zu, bueno, figura oso garrantzitsua izan zara, ez da mugitzen ari zen egoera horretan, ez da, afrokonstientzia eta horrelako mugimenduetan referentzia bat izan zara, eta uste dut, harremana, haratago eraman nahi izan zenutela, harremana, eta ez bakarrik arraza, identitatea, emakumea eta gai horien arteko harremana, ez. Zure asmoa zen egunerokotasuna kontatzea, hau da, jende multzo baten egunerokotasuna kontatzea, besterik gabe, eta hori garrantzitsua izan zen niretzat. Azken finean, jeloskorre ere sentitu nintzen, ez da? Batean ikusi nuen, basegoela hor jende multxo bat, amanta zegoen momentu horretan, basegoela hor Espainian zerbait sortzen. Eta behar bada, basegoela hor zerbait, nik faltan bota izan nuela, ez? Nire garaian horregaitik joan nintzen ni, atzerrira, bueno, nik baneuskan beste helburu batzuk, artea, teoria, arte garaikidea, arte modernoa, ez bakarrik Afrikarra, ez da? Nahi nuen baita kultura beltza aintzat hartzea eta bar, eta nahi nuen hori ikastea beste leku batzuetan, diaspora kontuan hartuta, baina noski, zuk egin duzen, zu oso humila zara, Bai, nik esaten dut, nik errealitate bat mahai gaineratu nuela, baina, bueno, Bartzelonara heldu nintzen, eta zuk uste dut time outek eta Adako Laurekin batera izendatu zintuztela, ez da? Eta, bueno, zu zinen paradigma aldatzen zuen pertsona bat, ez da? Bartzelonan bizitzaren paradigma aldatzen zuen pertsona bat, eta ez hori bakarrik, uda horretan gainera greken zeunden lanean, elkarlanean, uste dut gainera oso nabarmentzekoa den elkarlan bat, eta uste dut gainera arketipo batzuk hausten zituela horrek, ez da, askotan guk, itzulpen bat sortu nahi horretan, askotan, ez gara, ohartzen geu ere aurreiritzietan erortzen garela, ez da, hautsi nahi ditugun aurreiritzi horietan, eta uste dut, ariketa horretan biok ibili garela buru belarri noski, oso adi egon behar da, oso adi. Bueno, behar bat ez naiz hain nagusia, baina ja badauzkat urte batzuk, eta zuk esandakoaren arira, June, itzulpen hori, noiz arte jarraitu behar dugu geure burua itzultzen. Bai, badaude lenguaia batzuk, eta gu gizaki garen aldetik, edo emakume garen aldetik guk lenguaia bat osatzen dugu, baina ze punturaino jarraitu behar dugu geure burua itzultzen, nortzuk garen itzultzen ulertuak izateko beste nonbaitetik. Ez, azken finean, badirudi realitate hau ez dela nahikoa, hain zuzen ere egiten ari garena horretarako da, ez da, urrengo belaunaldietarako, eta barkatu, termino hauek erabiltzea, hainbeste itzuli behar izateko, ez izateko beraien burua, ez da, horretan ari gara, ni Espainiara heldu nintzen, beste mundu batetik, beste unibertso batetik, ni Afrikatik nentorren, eta gainera Afrika lusofonotik, ez daukaz zer ikusurik adibidez Ginea Ekuatorialekin, hau da, Mozambik eta Ginea Ekuatorial oso urrun daude, Rusia eta Espainia besain urrun, ez da, baina, bueno, beti badaukagu ideia hori, Afrikaren batasun horri buruz, ez da, beraz nirentzat, unibertso berria zen, eta, bueno, guztiz deseroso sentitzen nintzen. Eta azkenean, pentsatzen duzu zure mundua ulertzeko modua txikiagoa dela, ez da, ez daukala inongo zentzurik, ez baliorik, ez, eta hori haustea, eta ulertzea justu kontrakoa dela, itzulpen etengabekoa da, ez da, ze zure inguruan, ez dago ezer mundua zure ikuspuntuarekin ulertzen duenik. Beraz, zuk sortu behar dituzu gune horiek, ez da? Guztiz ados zurekin, baina zuk diozu mundu lusofonotik, mundu hispanofora egindako jauzi hori, eta hori zen nire mundua, ez da? Nire gurasuen memoria, Ginea Ekuatorialetik etorrita, nire gurasuen mundua hori zen, hispanofonoa, beraz, guri fortzatu egiten dizkigute estereotipo batzuek, ez da? Eta gobernatzeko modu batzuk, azken finean estereotipoak ez dira konplexuak. Zer da zaila? Estereotipo horiek gure harremanak mugatzea guztiz, ez da? Beraz, zuk aipatzen duzun ariketa hori, ez da? Hizkuntzatik ere badatorrena,
gure kasuan, hau da, errealitate horretan jaiotzen den norbaitentzat, errealitate horretan jaiotzen den norbaitentzat, ariketa hori are konplexuagoa da. Zesken finean gu egiten gaitun guztia, herritartasuna edo errealitate batekiko harremana, guzti horrek esaten dizu, bai, kide zarela, parte egiten duzula, baina zu kanpoan zaude, at gelditen zara, eta kanpoan dagoen pertsonaia zara, ezta? Eta horrek zailtzen du zu norzaren ulertzea. Beraz, inposatu egiten digute identitate bat, eta zuk esan bezala, identitate hori, hor badago etengabeko saiakera bat, noski ez, erro bakarreko identitatea, ezta? Beraz, erakutsi behar dugu, bueno, ez gara horren parte, ez da ezer gertatzen, beste erro batzuk daude, eta erro horiek guztiak ere balekoak direla. Gero behar bada sar gaitezke intersekzionalitatean, generoan, erlijioan eta baina gu oinarrizkoa den zerbaitetaz ari gara oraintxe bertan, ez da zure pasaportean jartzen duena, ez da zure pasaportea ez da tor bat gizarteak zuri buruz daukan irudiarekin, ez da. Eta munduaren itzulpena edo munduaren eraldaketa gure ekarpena zentzu horretan, zein da? Orain beti daukat autoren bat, buruan, eta orain Lizanda, eta harremanen poetika horretan, eta berak munduaren kriolizazioari buruz hitz egiten du, ezta? Hau da, identitatea anitzeko espazioetara joko dugu, eta Europak erro bakarrera deitzen du, eta Espainian badaude identitate gatazkak hemen, Euskal Herrian, Katalunian baita ere, eta niri pertsonalki horrek ahalbidetzen dit ulertzea, bueno, nire Afrikar alderdi hori edo Afrikatik ikertzen dudan guzti horiek ahalbidetzen dit identitate gatazka guzti hauek beste ikuspuntu batetik ulertzea, ez da, harremanaren poetika, bai, poetika hori anitza da gainera eta eleanitza baita hasieratik, eta hori da hain zuzen ere magia, ez da, kriolizazioaren zentzu hori, ez da, badago behar hori, hau da, kosmopolitismoaren gure gaitasuna berreskuratu behar dugu, noski, zuk aipatu duzu, erro bakarreko edo historia bakarreko narrazio horren kontra joan behar dugu, eta kriolizazio horretan erronka dago, eta denok gaude maila berean, denok daukagu balio berbera, ez dago bata bestearen gainetik, ez da, interkulturalitateari buruzari garena, badiru kultura bat beste baten gainetik dago, eta nik esango dizut, zuk zer egin behar duzun, integratu behar duzu, beraz oso konplexua da gaia, nik ez dut integratu nahi. Bai, Elbira, aipatu duzu, zeneukala pultsio bat, nolabait, beste gune batzuk bilatzeko, ez da? Hemen aurkitzen ez zenituen gune batzuk, eta gero itzulera dago, ez da? Hau da, nola eratu zaren beste gune horietan, eta ze ikuspuntu ekartzen dituzun Bartzelonako inguru kulturalera, bueno, badago alderdi bat, orain aipatu dugunarekin zer ikusia duela, ez da, hau da, gizaki orok egiten duten ariketa dela, denok galdetzen diogu geure buruari nor garen, gure jatorria zein den, gure gurasoenganako harremana zein den, eta hori koloretik at edo identitateatik at, ez da, zure solaskidea galdetzen dizu, nongoa zara, asumitzen duelako etzaretela leku berdinekoak. Beraz, niretzat, nire buruaren eraikuntza Espainiaren barruan sortzen da, ez da? Nire gurasoak Ginea Ekuatorialetik datoz, esan bezala gainera, beraien errealitate, gizarte, hezkuntza, errealitatean ez da historia hori aitortzen, eta Ginean tasuna ere, ez da aitortzen, Ginea hartasuna ere Espainiako identitatearen parte izan daiteke, Ginea Espainiarra izan zen. Eta Espainiare Ginearena izan zen, ez? Modu batean. Beraz, badago hor, denok egiten dugun ariketa bat, baina uste dut zuri ere gertatu zaizu, ez da? Zuet zara altzatzen goizean eta esaten duzu, gizaki postkoloniala naiz, ia nola egiten diodan aurre munduari. Bai, noski, postkoloniala izendatzen basara, noski, nik inoiz ez diot hori esan neure buruari, ez? Ispiluaren aurrean. Bueno, ez gara jaiotzen berme hoiekin. Ez dakigu geure burua teorizatzen. Eta ni atzerrira joan nintzenean, hain zuzen ere horregaitik izan zen. Kulturan eta teorian Espainian ez nituen erantzun horiek aurkitzen.
Ferran Iniesta eta beste batzuekin ari nintzen lanean, Bartzelonako unibertsitatean, Afrikako historia ikasi nuen, Afrikara ikasten genuen, kooperazioaren ikuspuntutik, baina horrek ez zidan neure irudia ekartzen, nik neukan irudia, noski gerora ariketa bat egin nuen, noski Esparjol, Grisan, hainbat teoria ikasi ditut, eta noski, momentu batzuetan ikusten dugu, momentu batzean erreparatzen diogu emakumea garela, beltza garela, eta hori bitarteko pausu bada, Paul Gilroyk esaten duen moduan, giza identitateari buruz hitz egiteko moduan jartzen gaitu horrek, baina momentu hori heltzeko beste desberdintasun horiek errekonozitu behar dira, baina desberdintasun horiek ez digute desberdina egiten, bakarrak egiten gaituzte, eta hori dio Glisanek, opazitateari buruz hitz egiten digunean, anitza izatea eta askatasuna nahi duguna izateko, eta besteekiko harremanarekin gainera, da besteak osatzen zaitu. Glisanek bere harremanen teorian ere gogoratzen du. Eta poetika hau, mundua ulertzeko modu anitz hori, eleanitza ere bada, eta hasieratik da gainera, horrek ere zerikusia du nik neurekin dakarrenarekin. Bai, itzulpena dugu izpide edizio honetan, eta hemen, horretan dihar dugu, bai kasetariok, bai komisarioek, edo bitartekari kulturalak, eta beraz, zuek zeuen alorretik, ze itzulpen lan egiten duzue lengoaia desberdinetan, edo alderdi artistikoetan, nola bizi duzue hori museoan, eta Radio Afrika magazinen, edo beste ikerketa proiektuetan. Itzulpena, zuzenean. Askotariko testuak irakurtzen ditugu, momentu desberdinetakoak, kronologia desberdinetakoak, baina ni pentsamendu beltzean kokatzen naiz, hortik saiatzen naiz mundua ulertzeko eta munduaren irakurketa egiteko, eta interesgarria da oso beti egon delako hori hausteko gogoa, hau da, zapaldutako objektuaren askatasuna lortzeko saiakera egon da, esklabuen esperientziatik, beraz beti egon dira pentsalariak saiatu direnak, utopikoak ere, eta pentsalari horiek saiatu dira hori hausten eta gizateria zer den ulertzen, eta ze subjektu egon dira pixkat gizateriaren ideia horren barruan, ilustrazioan, gizateriaren ideia sustatzen zegoen, baina era berean kolonizazioan zeunden beste batzuk eta plantazioak indartzen, beraz pertsona beltza beti izan da erdi pertsona edo erdi gizakia, beraz narrazio guzti hau ez dago gazteleraz askotan eta ez da portugesez ere. Eta itzulpena beraz, zentzu horretan hori da. Itzulpena da lehenengo eta behin irakurtzea, ulertzea, erreferentziak aurkitzea, Elbirak Stuart Holly buruz hitz egin du, eta beste jainko bada guretzat, Sylvia Wynter, eta bar. Eta autore horiek ezagutzen goaz, ikerketan ari gara, eta internet izugarri lagundu dit, lan autodidakta horretan. Eta hortik abiatuta, informazio guzti hori jaso dut, eta gero errealitatea itzultzen eta interpretatzen saiatu naiz, hemen kokatuta Espainian Radio Afrikaren bitartez, gonbiten bitartez, edo baita artikuluen itzulpen literalak eginda, edo, errealitate baten interpretazioa sortzen ibili naiz, hemen lurralde honetan gertatzen den zerbaiten interpretazioa aintzat hartuta pentsamendu genealogia, pentsamendu beltzaren genealogia guzti hori kontuan hartuta, uste dut berreskuratzea oso garrantzitsua dela. Badaude hor aita eta ama sortzaile batzuk, pentsamendu honen sortzaileak, eta uste dut esateko asko daukatela, eta uste dut reformulatu egin dezakegula, eta guk haien lana jarraitu dezakegula mundua itzultzen. Eta, nik egin ditudan saiakerak itzultzeko kakotxo artean, noski badago itzulpen parte bat, baina arteetan itzulpena zer da? Bada plataforma bat sortzea, ia ikusezina, non ez dagoen erakunden artetik interpretazio bat, forma estetiko horiek zer diren ez esatea. Beraz, zer sortu behar dugu espazio bat, gune bat, eta hor, estetika horien ekoizpen espazio horiek ere plataforma bat eduki behar dute, eta askotan ez da gertatzen. Hau da, zuk nahi duzu artista beltz bat jartzea adibidez,
teiten lanean nengoela, artistak bilduman sartzeko, etzen nahikoa artistak ekartzea eta beste arte garaikideko obra batzuekin harremanetan jartzea. Ez, hori etzen nahikoa. Esfortzu bat egin behar zen, ulertzeko baita jatorrizko estetikek zeukaten rola, hori ulertu behar zen, ikusi behar zen, jatorrizko inguru horrek praktiko horien espazio sortzaileak zirela ere, beraz, eta noski hor zegoen baita aldarrikapen bat, ezta? Beraien garrantzia aldarrikatu behar zen, eta baita susmatu egin behar zen, eta baita artearen modu kanonikoak aldatu behar ziren, ulertarazteko forma horiek ere, in their own right, hau da, eskubidea zutela hor egoteko, ezta? Beraz, badago hor, aspektu bat, kasu askotan, artean edo arte erakundeetan, itzulpenak zer esan nahi du, zer da, erregenerazio moduko bat, hau da, praktika eta kanonaren birsortzea da. Artista gehienek, ez dakit aipatu duzu adibidez, Jipka plataforma, Gotemburgoko nazioarteko bienala, ez da, arte garaikidekoa. Eta hor, kasu horretan egiten genuena, Story Within a Story proiektu batean txertatu zen, ez da, Glizan oinarri hartuta, ez da, historia bat historiaren barruan, eta bereziki pixkat gardentasun ezaren kontzeptu hori, opasitatea, ez da, kaos munduaren estetika eta harremanen estetika, ez da. Hau da, gizaki guztiek egin zezaketen autu bat baita opasitate hori erakusteko, baina askatasunaren ikuspuntutik, ez da, beraiek erabakitako autuak, ez da, beraz, azken finean hori oso oinarrizkoa da, ez da, esatea, ze punturaino zuk egingo duzu opasitate plataforma bat, zure askatasuna, zurea eta zurea gauzatzeko, ez da, eta gure askatasunek errealizazio espazio bat izan dezaten, eta baita ikuslea horra aurkitu, ez da, hori ere itzulpen ariketa bat da. Bai, esaten duzunaren aritik, opasitate edo gardentasun neza, hor badago paternalismoaren irakurketa bat, baita, ez da, invisibilitatearen barruan, hor badago bestekotze hori, ez da, eta bestekotze hori horrek ez du behar, edo behar bada bai ala ez, baina horrek ez du ikusgarri izan nahi duen jende multzoa, beste pertsona batzuek ez dute ikusgarri egon nahi, ez da, beraz, irakurketak egitea, kategorikoak, jende multzo bateko, oso heterogenea den jende multzo bati buruz kategorizazioak egitea, arriskutsua da, beraien premiak ere desberdinak direlako. Beraz, opasitatearen teoria horretatik abiatuta esfortzua egin beharko genukela baita bakoitzaren nabarduretara joatea, espezifizitatera, baina noski, termino utopikoak erabiltzen ditugu, eraldaketa lortze aldera, bestela oso zaila da, gizarteak eraldatzea, ez da, baina bai, uste dut ulertu behar dugula, aniztasunaren barruan izateko modu asko daudela, eta baita Afrikaren kontzeptuaren barruan, ez da berdina Mozambikaikoa izatea, ni bezala, edo Ginea Ekuatorialeko Afrikarra izatea, ez da? Hor, noski, badago ere hegemonia bat, ez da berdina, Afrika Ekuatorialekoa izatea, badago beltz izatearen hegemonia baita. Claro, gu 400 Mozambikar gara, estatu osoan, 400. Bai, eta orain, pentsatzen badugu, Fran Fanonek bere garaian idatzi zuela beltz izatearen esperientzia edo beltz bizitzearen esperientzia, eta itzulpen librea, uste dut 5. kapitulua, maskara zuriak eta sal beltza, ez da? Uste dut, momentu honetan, gehiago idatzi behar ditugula, ez da? Esperientziak pluralean, aniztasun hori erreibindikatu, aldarrikatu behar da, ez da? Noski, orain gogoan neukan, Claudia Jones, Audre Lorde,
haiek beraien lana definitzen zuten, populartzat jotzen zuten beraien lana, esain beste akademikoak edo sozio-zientifikoak eta ez maskulinoak bereziki, baina beste emakume batzuk ere gogoan ditut, segurazki, batzuk ahaztu ditugu, baina hor badaude realitate kokatuak, ezta? Eta horrek zer ikusia du, baita planteatzen diren beste realitate batzuekin, ezta? Hemendik planteatzen dituztenak, zuke aipatu duzu, beltza izatea Espainian, horrek zer esan nahi du, kolonia hoiei begira, ezta? Horrek kategoria bat ematen dizu, beste balore bat ematen dizu, ez nago hori ausitan jartzen, esaten ari naiz, forma guzti horiek teorizatu behar direla. Eta atxileen benbe, ariketa bat egiten du, radikalizazioa berreskuratzeko, ez da, sujeto beltzaren gogoetaren gainean dagoen hori erreibindikatzeko, honen terminoak erabiltzen ditu, oso maskulinoa, hori esan nahi dut. Eta nik horren alderdi bat aldarrikatzen dut, eta da gizabanakoari, enbaten zaion hori, ez dena kontuan hartzen formulazio horretan, zeinaren arabera iruditeria komun bat dugun, hausnarketa hori, nire tesiaren proiektuan, nire doktore proiektuan jorratzen nuen nola hitz egiten dugu guri buru. Agentzia kolektibo bat jartzen da abian eta kolektibitate horretan badaude bizipen batzuk eta jartzen dira gauza handiago baten zerbitzura, ez dira norbanakoarenak, ezta? Bai, ulertzen dizut, beraz orduan hor, espezifikotasun horrek badauka kontrako leku hori, ez da? Bizi garen gizarteak ez du horrela funtzionatzen eta horrela bloketan joan bargarelako gu, ez da? Nire ustez gu horrek ere beste aldekoak barne hartzen ditu, ez daude aldeak, ez da? Eta nahiko genuke ala izango balitz, ez da? Ez dakit guk inoiz ikusiko dugun alderik ez dagoela, baina iruditzen zait proposamenak egin behar ditugula hori izan dadin amaierako ariketa. Hau bitarteko etapa bat izan dadin eta horrela hitz egin ahal izan dugun. Hau da, haiek eta gu desagerraraztea, ez da? Nahastu egin zaitugu erabat, ez da? Ez gauza asko etortzen ari zitzaizkidan burura. Kontrako ariketa horretan pentsatzen ari nintzen, Gabriela Bienerte eduki dugu gurekin, eta saltzen zuen nola izan zen Charles Benner tataraitona, izatea, Europarra, kolonizatzailea, berak azertu zituen obrak eta berri izan ditu izpidek, eta gero bat zegoen, la hermana va a fiestas, ez da? Amataido, amataido. Nola beti Europa kontatzen dituen beste kontestuak, ez da, eta zer gertatzen den hori iraultzen dugunean, eta zer gertatzen den Afrikar bate kontatzen duenean nola ikusten duen Europa. Eta guk ere nola onartzen dugun gure privilegio rola, ez da, ni hemenago eta privilegiatu bat naiz, beste emakume beltzen eskarmentuarekin alderatuta, ez da? Beste askoren artean. Nire senidei buruz hitz egin nezake lasai asko. Lotuta dago bizitza batekin niri etze gustatzen tokenista izatea, ez da? Eta elkarrizketetan beltza izateaz ari nintzenean edo emakume izateaz, iruditzen zait hor badagoela azepziorik ez duen zerbait zehatzera murriztu nahi duzula zure burua, ez da? Eta nik beti diot, ez da, sinonimoen hiztegian begiratzen badugu, raeren sinonimoen hiztegian, horre galera bat gertatzen dela, ez da? Ingelesez esaten den bezala lost in translation, zerbait galtzen da hor. Eldiario.es egin duzun elkarrizketan, esaten zenuen nahi duzun museoa disidentea dela, eta ala bada hemen salbu sentitzen nahi duzula, baina ez dela izango soilik amorroagatik, errebeldiagatik, baizik eta baitaren maitasunagatik eta zaintzagatik. Ez daki gogoratuko duzun, milaka elkarrizketa egin ondoren batira, zaila dago gogoratzea, ez da?
Bai, azken batean iruditzen zait badela aitzakia bat, ezta? Eta nola izan gaitezken zubi erakunde baten artean eta kalearen artean, akademiaren eta mugimendu sozialaren artean nola mugitzen zarete hor eta zeintzuk dira zuen ekarpenak zer kontra esan aurkitzen dituzue. Ez dakit Makbaren kasuan, ez dakit aipatzen nahi duzun, baina Polbe Preciado komisariatutako erakusketa bat dugu hemen, eta Makban komisario lan egin zuenean eskultura bat kendu egin zuten ez da, pentsatzen zutelako etzela egokia, eta kritika antikoloniala eta antimonarkikoa zelako. Ez dakit hor non kokatzen zareten disientziaren artean eta botere guneetara iristaren artean. Nik beti parte hartu izan dut erakusketaren dispositiboaren bitartez erakundeetan, horien bitartez esku hartu izan dut. Eta horregatik narratibaren bitartez parte hartzea erronka bada, baina nik ez ditu nire jardunbideak aldatuko. Jakin beharko dugu nola egokitu idiosinkrasia horik galez dezaten. Uste dut hor garrantzitsua dela nork bere burua ez zentsuratzea, eta badakit mingarria izan daitekela, batzuetan zure segurtasunak galdezakezu, baina nik beti egiten dut lan zaurgarritasun gune horretatik. Eta bazagon esaldia nola da berriro? Nahi da museoa disidenta, bai. Niri iruditzen zait, hemen bezala, ez da, museoa izan behar dela leku bat hitz egiteko gai korapilatxu ez da bai da konplexuak izateko. Eta denboraldi batean, Prevent lege esparruaren inguruan, Britaniar gobernuaren lege esparru horren aurrean, zeinaren arabera, gizabenakoen eskubideak murriztu egiten ziren, segurtasun handiagoa izateko, nazioaren eskubide kolektibo batzuk bermatzeko, eta terrorismo jihadistaren aurreko nozioaren aurka egiteko. Eta horrek badakar zerbait mahai gainera, eta da gai konplexuak ari direla jorratzen, eta egon daitezkela integrazioa eta elkarrizketa nahi duten kideak, baina horretarako ere aurre egin diezaiokezula. Eta zentzu horretan, niri iruditzen zaizkit guneak garrantzitsuak direla baldin eta horretarako balio badute. Eta garrantzitsua da iritzi desberdinak izatea. Adostuko dugu, zer hizkuntzatan, zer lengoaiatan hitz egingo dugun, baina hortik aurrera disidentziak onak dira. Eta ez dugu zertan egon ados, ez? Gainera komentatu dugu ona etorri aurretik. Ez dugu zertan ados egon. Eta zentzu horretan apaltasun ariketa bat egin behar dugu, zaurgarritasunera hurbiltzeko ariketa bat. Gure buruak erakusteko akatsak egiten dituzten izaki bezala, besarkatu behar dugu, onartu behar dugu akatsa. Datorren astean Makban, Iban Marekin, Nurian Gitarekin eta Laura Biltxasekin elkarlanean, hain zuzen ere, Marokoko atlaseko bizipen baten berri emango du artista batek, eta hitz egingo du, zer nolako ikaskizunak atera zituen akatsak eginez, eta haiengandik ikasiz. Eta hori guztia hartuta, egunetan oinarritutako artelanak egin ditu. Ez nabil zehazki zure museoaz eta zuk zuzentzen dituzun museoezari, baina ez dakit zer punturaino museok ez ote duten kapitalizatzen kaleetako mugimenduak edo bestelako mugimendua, zer puntutaraino ez dira kapitalizatzen edo banalizatzen museo batera iristen direnean. Eta itzulpen hori gertatzen denean, iruditzen zait arriskutsua dela kaleetan gertatzen denaren itzulpen hori egiten denean. Eta herri programen eraldaketan ere uste kapitalizazioa gertatzen dela, eta hemen akademiak esango nuke gune jakin batzuetan ez duela pentsatzeko bide ematen, nahiko pobrea da zentzu horretan, ez du oinarri sendo hori. Eta museoak hori baliatuta, nire ustez modu interesgarrian,
aukera bat zabaldu digu ni bezalakoei, babes bat aurkitu baitugu, aterpe bat aurkitu baitugu museoan. Baina aldi berean, gune horrek zuzeu instrumentalizatu zaitzake, baita ere borrokak, haren onurarako, ez da? Azken batean, laukitxoak marka ditzake, ez da? Baditut hauek, ez da? Generoa eta abar, ez da? Eta gertatzen dena da ez dela pentsatzen gizartearen inguruan baizik eta nolabait xurgatu egiten dela, ez da? Ez dakit arrisku hori ez ote dagoen. Ados nago zurekin, ez da? Ez da soilik ez duela pentsatzen horren inguruan, baizik eta gerta daitekena dela ere soilik pentsamenduak sortzea. Eta hain zuzen ere eragile sozial batzuek egiten duten lanaren bitartez, dena ematen dute eta ez baina jartzen dira. Hainbat jokamolde eta hainbat jardunbide. Eta gertatzen zena, zen, lehen adibidez, erakundek etorkizun posibleen inguruan espekulazioak antolatzen zituztela haien kapitalizazio ariketa hori ez baina jarri gabe. Duela gutxi Martin de Krurekin hitz egiten, arekin batera garatzen ari baikara, hain zuzen ere Klisan gogoan herrialde berriaren proiektu horretan, eta horri buruz ari ginela, esatek nuen zertarako gonbidatu, zertarako ekarri jendeak gure ikuspegiak erauzketa izangoa du, oinarria oraindik ere, pentsamenduaren erauzketa hori. Beraz, guk proposatzen genuena eta guk ere egiten dugun proposamenaren bitartez, nahi duguna da, horren inguruan ere pentsatzea. Nola kokatzen nahi, zer nolako kokapen soziopolitiko eta ekonomikoa dut. Horrek baldintzatu egingo baitu, nire lana eta nirekin lan egingo dutenekiko dudan jarrera. Ezin dugu, bestela espekulazio utxetik atera. Ari gara ezagutza hori sortzen, eta badirudi hor museoak nolabait fagozitatu egiten duela beste inon sortutakoa, eta propio gisa aldarrikatzen duela. Eta gu proposatzen duguna da, goazen aztertzera ezagutza hori, eta goazen garrantzia ematera jatorrizko guneoi, formulazioaren sortzaileei, benetakoei. Eta uste dut hor, ados egon gaitezkeela. Ados egon gaitezkela gure ezagutza fagozitatu egin dutelako, gure realitateak ere, eta ez gara oino harretan ere agertzen. Bai ez oino harretan eta itzulpen prozesu horietan gainera, ez da itzulpena bera amaitu ere, prozesua konplexua da eta zuk zure munduaren inguruko ideiak gero eta konplexago bihurtzen duzu, egile zornitzen duzu, zure interpretazioak egiten dituzu, eta prozesu horretan behar bada batek denbora gehiago behar du, baina badago hor zuzeneko dei bat eta erantzun egin behar duzu. Eta hori interesgarria da, esatea ere, ezetz, ezin duzula hori egin. Europak bere denbora behar izan du, honetara heltzeko, nik ere, ditut nire pentsamendu prozesuak, nire katalanez aprenentatxa denborak, ikaskuntza denborak edo desikaskuntza denborak. Batzuetan katalan ateratzen zait. Nik pentsatzeko prozesu honetan denbora gehiago behar dut. Modu pausatuago batean egin behar dut. Eta hor premiazkotasun bat ere badago, eskatu egiten dizuna, erantzun bat. Entzun dizut ere etxeraren museoi buruz hitz egiten duzula, mundu feministan ari gara zuzen ere, gure buruari galdetzen, ea benetan zer den zaintza erdigunean jartzea, zer esan nahiko luke adibidez zaintzak erdigunean jartzea kulturkudeaketan. Nik esango nuke horrek zerikusia duela zure lankidekiko errespetuarekin, jendeari ordaintzarekin, eta ez baduzu diruri jendeari ordaintzeko bilatzea bestelako ekoizpen kulturaleko bideren bat, eta bestelako truke moduren bat sortzea. Eta ez izatea etengabe ekoizteko nahi horri esklabotza esaten zaio. Eta hori behin eta berriz gertatzen da. Nik batzuetan jasotzen ditut, mezu elektroniko batzuk,
oso divertigarriak, eta ni ez naiz isiltzen, gupidari gabe erantzuten dut horrelakoetan. Oso proiektu politak proposatzen dizkiate, eta bukaeran, inoiz ez dut aipatzen inolako ordainik, eta esaten begira nire proiektuarekin, ez baian jarri nahi du sistema kapitalista, usnartu nahi dugu etorkizun hobe baten inguruan, eta nik galdetzen diota oso interesgarria, eta noiz da entregatzeko epea, eta soldata zenbatekoa da. Begira, irailerako beharko genuke, esaten diate, baina gu argitaletxe txikia gara, eta libururen bat saltzen dugunean, orduan zati bat jasoko duzu. Iruditzen zait hori badela proposatzen ari zaren proiektuaren guztiz kontrakoa, ez da? Ni ama baldin banaiz eta 3 seme-alaba baldin baditut, 10 orrialde idatzi behar baditut, horrek denbora asko eskatzen dit, beraz nik ezin dut parte hartu, zu proposatzen duzun horretan. Keinu hori ez da zaintzako keinu bat. Iruditzen zait ere, era horretako politikekin gertatzen dena dela kapitalizazio bat egiten dela zuk eman dezakezunarekin, ez da? Esaten dute zuk eman eta etorkizun balizko batean nolabaiteko onura jasoko duzu, hori frogatuta ezagun arren. Eta nire iritziz prozesu horietan badago oinarrizkoa den zerbait. Eta da, zaintzak eta etxerak indartu beharrean, indartu egin behar dela, baldintza materialen zaintza, soldata egokiak ordaintzea. Benetan kritikoak izango diren proposamenak aukeratzea. Baliteke, zuk paradigma horren barruan, erabakitzea doan lan egitea, norbaitekin zu kolaboratu nahi duzulako, baina zuzenean horrela proposatzea, noski proposamen bat egiten didatenean, esaten diatenean, ea elkarrekin pentsatuko dugun, ez dakitzaren inguruan, nik ikusiko dut, ea horrek eskatzen didan ordainen bat jasotzeala ez. Ezin dena izan nire iritziz da unibertsitatetik demagun proposamen bat egiten badidate, eta pertsona horrek hilero soldata bat jasotzen badu, niri eskaintzea horrelako zerbait inolako ordainsariren trukean izan gabe, ez da? Ez da gauza bera, pentsamendu prozesu kolektibo batean parte hartzea adibidez. Nire ustez, jardunbide kultural horietan, saiatu beharko ginateke errotik desagerrarazten prekaritate baldintza horiek. Hau gidoietik kanpo, badago Mujeres del Mundo, Babel izeneko talde multikultural bat, eta esaten zuten ea zenbat bider gonbidatzen dituzten dokumental batzuetan parte hartzera eta barretan parte hartzera, eta esaten dute, begira, ni banago baldintza nahiko prekariotan eta 2 ordu eman behar baditu dokumental honetan parte hartzen, horrek esan nahi du ezingo dudala nire denbora eskaini zaintzari eta ez dakizaz zer egini. Eta gogoratzen dut, behin Gobernuz kanpoko erakunde baten proiektu baten arira, haietako batek galdetzen zidala izu. Eta nik zer ateratzen dut hemendik, zu noski berriro ikusgaitasuna emango diozu, eta munduaren egoera jakimasagatuko duzu, baina nik zer lortzen dut. Azkenean hori da, ez da, ikusgaitasunaren gaia, ez da. Beraz, horrere gauza hori gertatzen zen, ez, nik obratuko du dokumentala egitegatik eta pertsona horrek zer eramaten du. Prozesu horiek ulertzeko, hasiena esaten genuen bezala, itzulpen bat egin behar duzu, gogarte bat izan behar duzu. Eta batez ere, zure burua berretxe egin behar duzu, errebelatu egin behar zara, zenbat bider esan dugun ezetz, zenbat bider. Eta horrelako keinuekin, nik duela oso gutxira arte, lan gehiago nituen, nik ere ume bat dudalako, ama zaindu behar nuelako, nik nire mugan jartzen nuen horren arabera, gauza gehiago edo gutxiago egiten nituen. Eta nola esaten da gaztelania, zitza falta zaizkit. Iruditzen zait, onartu egin behar dugula beldur hori.
egoera jakin batzuk gainditzeak sortzen duen beldurra, esan dezaket ni freelance langile bat naiz, eta hau egin nahi dut, baina batzuetan sortzen diren aukerak izan daitezke kaltegarriak eskatzen ari direlako doako lana egitea, eta ez da nik nahi dudana, ez da? Nire ustez horrez dira hasi behar, borondatez egiten ditugun horiek, eta jardunbide profesionalak izaten direnak. Nire ustez gainera horrek ez du inora eramaten, eta nik nire kasa ikasi dut. Bazkal orduan, egon gara horri buruz hitz egiten, seme-alabak dituzunean, nolabaiteko egoera baketsu batean egon barzarenean, zure buruarekin zentratuta, hasten zarenean lan batzuk onartzen dituzu, noski elikatu egin behar dituzulako, baina orduan ez dituzu hainbeste zaintzen. Eta ez duzu kalitatezko denborarik zure seme-alabekin. Eta hor, uneren batean, erabaki bat hartu behar duzu. Eta zaintzara berriro itzuliz, nik nire berehalako ingurunea zaindu nahi dut. Eta hori egiteko jakin behar dut ez esaten. Eta ez du jakin behar bakarrik ez esaten, baizik eta horrez gain saiatu behar naiz nire ingurukoekin dudan harreman hori zaintzen, parte izan daitezen, eta ezin badut ordaindu beste zerbait, beste nolabiteko babesa emateko, ez da? Hor bi norabide egon daitezen, niretzat zaintza hori da, bi norabide egotea. Minutu bat geratzen zaigu, jendearentzako txanda irekia horretik Cristina Morales izan genuen hemen, aste artean, eta berak eleberriak egiten ditu, eta Elaine Bilarrakin batera parte hartzen zuen. Eta argitaletxe bat dute, Editoria por un libro, eta berak esaten zuen batira, bera bazela pixka bat, nolabait, amandrea, ez da? Ez zuen beste ardurarik hartu nahi. Eta esaten zuten nola askotan mutilatu egin daitekeen sormena eta sormenaren askatasun hori zuek nola egiten duzu zuen lan hori, nola mugatzen duzu zuen boterea artistei hori ez egiteko. Bai, hori interesgarria da komisariaren ikuspegitik, editorearen ikuspegitik, eta gure kasuan ere erakundearen ikuspegitik, ezta? Museoek, eta zorionez museo garaipideek aldaketa onartu egin behar dute, beraien izanaren muina delako nire iritziz. Eta gainera, iruditzen zait gai izan behar zarela, ez duzulako museoaren iragan kolonialarekiko lotura hori. Ez ezagun ahaztu, zein den museoen jatorria. Baina iruditzen zait hor museoek bere burua birrasmatu behar dutela, eta bestelako moduak eskaini behar dituztela aurkezten dituzun pertsonek, aukera izan dezaten eta gaitasuna izan dezaten objektu hori, elkarrizketa bat artearen erakusgarri hori jende aurrean jarri ahal izateko. Hau da, aukerak baliatzea hori bideratzeko. Iruditzen zait hori egiten ez badugu, traizioa egiten diogula, objektuetatik etortzen diren narrazioen eta jendearen horien irakurketa egiteko gaitasunaren artean. Denbora gutxi dugunez, batira, museoari buruz gutxi dut, eranzteko. Osongi, orain aretoan inork zerbait erantzi nahi badu. Si no, mientras se arrancan... Ah, sí, vale. Sí, Iván. Bueno, es simplemente para agradecerles. Bai, eskertu egin nahi dizuet benetan, zoragarria da, sola sabor sofan eixerita, benetan, oso atsegina. Eta iruditzen zaitere argi geratu dela, horrela, lasaitasun eta patxa honekin hitz egitea badela. Etorkizuneko politika kultural garrantzitsuena. Lehenkoan nire buruari esaten egon, aizu, esan behar duzu gutxienez, lau ider guai hitza. Akademian badaude formatu batzuk, niri asko gustatzen zait bapatekotasuna, baina disiplinare bai, eta ama naizenetik gainera ulertut oso garrantzitsua dela.
dena den iruditzen zait batzuetan erabiltzen ditugula esamolde batzuk, kultura ulertzeko modu batzuk, ezagutza ulertzeko modu batzuk, bestea ikustea eragozten digutenak. Norbaitek hitz egiten badu, beste modu batean, ez baditu 4-5 bider esaten interesgarri kutsua emango dioten hitz horiek, ez diogu ulertuko. Eta baten batek ezagutza emateko ez badu erabiltzen plataforma jakin bat, dela artistikoa, dela musika bidezkoa, hor zerbait galdu egiten da, ezta? Dena den iruditzen zait internetaren munduak eta horrelako baliabide posible egin dutela boterearen dezentralizazioa eta Lizanek ere horri buruz hitz egiten du, ezta? Kaos mundua aipatzen ditu eta aipatzen du botere dezentralizatu bat. Jakintza anitz horiek metatzen dituen uhartediari erreferentzia eginez. Eta iruditzen zait kasu horretan naturala dena, berezko jarioarekin datorrena, balio erantzi bat ematen diola, ezta? Hemen egin genezake bestelako konferentzia bat, ez? Eta eskertzen du gonbidapena, gaur edukitzen ari garelako inoiz egin ez ziguten elkarrizketa hori. Bai, nire ustez beharrezkoa da horrela hitz egitea, ez da? Horrelako irekierarekin, jarioarekin, eta zentzu horretan ere gure burua zabaldu beharko genuke Kariban ere badago sekulako pentsamolde oraindik ez ezaguna, ez da? Oso aberatsa. Eta batzuetan, badirudi ez badituzu checklisteko hitzak erabiltzen ez duzula ezer esaten. Eta nik batzuetan parte hartzen dut epaimaietan eta ikusten dute, ezta? Gramatika guztia dutela, checklisteko item guztiak dituzte. Hitz egiten dute adibidez. Ez ditut hitzak esango, ez dut horretan sartu nahi, baina bai askotan ikusten duzu, ez? Hori guztia esaten dutela, baina ez dute inolako ekarpenik egiten. Eta gero baude beste proiektu batzuk, ez dutenak horrela hitz egiten, eta badirenak benetan eraldatzaileak eta garrantzitsuak, ez da? Teresa Maldonado, Bilboko emakume feminista oso interesgarria da, hablemos claro idatzi du, eta hor, hain zuzen ere hori salatzen du, ez? Zenbat bider esaten dugu zaintzak erdigunean jartzea, gorputza gurutzatu digute, intersekzionalitatea, eta nola eskerrik asko, hitz horiek ziren aipatu nahi ez nitunak, benetan zalantzan nituen esan ala ez. Batira, berak hain zuzen ere horri buruz hitz egiten du, ez? Eta zuk esan duzunarekin ere, gauza bera etortzen zitzaidan gogora, ez da, artea irisgarri egotea, adierazpen kultural zilegitu gabeak sartzea, askotan adibidez artisautzak gisa etiketatu direlako, ez da? Iruditzen zait askotan hori ahaztu egiten zaigula, nork bere gustua duela, denok dugu kulturarako eskubidea, eta batzuetan kultura gune hauetan, gureak dira azken batean, gune hauek, zerbaitek eragotzi egiten digu. Askotan gramatika hori izan daiteke, edo esamolde horiek izan daitezke, eragotzi egiten digute horrela izatea. Eta nik museoan ezagutu ahal izan ditut, benetan liluragarriak iruditu zaizkidan artistak. Asko eta gehiago etorriko dira ere, lenguan Pera Portabellarekin hitz egiten ari nintzen, eta orduan zu esertzen zara, jaun horren ondoan, eta badagauza benetan harrigarria, ez da? Eta esaten dizu, ni Buñuelekin lanean ari nintzenen esaten nion, Luis, inpugnatu egin behar dugu lenguaia zinematografikoa aldatzeko eskubidea. Eta ni pentsatzen, eta horrela egin daiteke adibidez Viridiana, ez da? Zure buruari eskubide hori jarri behar diozu, lenguaia bat, sistema zehatz bat inpugnatzeko.
bere horretan jasotzen dugulako. Guri ere hori gertatu izan zaigu askotan, ez da, eta hor desikaskuntza bat egin behar izan dugu. Zenbat bider esaten dizute, ez dela posible, bestela desbirtuatu egingo duzulako. Ba ez, eta museoaren barruan, badago dramaturgia bat, badaude molde batzuk, soilik Espainian mundu osoan zehar, eta horiek desbirtuatu egin behar dira. Bestelako aldaketa eta eraldaketa proposatu behar dira. Baina ez soilik kuradore mailan, baizik eta egitura mailan ere. Eta nik askotan esaten dut hori agian ez dela gertatuko, nik Macban nagoen bitartean, baina posible baldin bada, niri gustatuko litzaidake aldaketa hori baliatuko duen bultzada hori ematea. Beste galderari badago? Yo quería, respecto al MACBA... Bai, Macbari dagokionean, Junek esan duen bezala, bai, irakurri nituen, zuek esan zenituzten hainbat gauza, adierazpenak, eta ni asko postu nintzen Macban hasi zinenean egia esan, eta arreta eman zidan, eta gainera gogoan izan dut, esaldi batek, esan zenuen, museoa pertsonentzat edo museo ondoan lo egiten zuten pertsonentzat ere izan beharko zuela, ez da? Eta nola egiten da hori, horretan nabil, eta ez dakit. Ulertzen dut, badagoela zerbitzu publikoek badaukatela derrigor bat, ez da, zaintzarako, baina Alberto Santosek ere gogoratzen dit, guk ere segurtasun zerbitzu bat daukagu, eta bereiek dira ordenaren erreferentzia Plaza des Angelsetan, ez da, norbait zauritzen bada, eta hori gogorazten didate. Gaur, benetan taxista batekin topo egin dut, eta harrigarria izan da, Juanjo, ekarri nau aireportutik hotelera, eta kontatu dit nola bera eta beste pertsona batzuk, joan ziren lotzen Varsovia ondoan zegoen jendearen bila, ona etortzeko, zeukatelako akordio bat, kristau komunitate batekin, uste dut, Valentziako kristau komunitate batekin, eta bere historia kontatu dit, eta pentsatu dut, existitzen da, naturatik haratago dagoen botere hori, hau da, pertsona batzuk badaukate botere hori, ume haien bizitza aldatzeko gaitasuna izan dute, emakumeak, umeak, aitite amonak, beste batzuk gerran gelditu dira, eta pentsatzen nuen orduan, historia honen aurrean, nik zer egin dezaket, zein izan daiteke nire ekarpena museotik, garrantzia izateko, gizon honek 1.000 euro jarri ditu, bere boltzikotik, misio hau aurrera eramateko 3 egunetan, eta gu, erakunde kultural garen aldetik, eta guk azken finean, zerbitzu publikoa ematen dugu, eta baita espazio publikoa ere bagara, eta hortik, modu batean ala bestean, pentsatu behar dugu zerbait egiteko gai garela. Behar badanik ezin dut ezer egin zuzenean, baina bai egin dezakedana da disrupzio ahalmen bat sortu. Sentitzeko zerbait egin behar dela eta behar bada administrazio publikoetan zerbait fortza dezaket. Albertok esaten zidan, batzuetan kafea ematen diete, batzuetan babesa ematen diete, beste batzuetan esan behar diete joan behar dutela, baina, niri gainezka egiten dit egoerak, suksesetik noanean edo unibertsitatean bertan, Bartzelonako unibertsitateko gela, ikasleek fotokopiak erabiltzen duten gelan 2 pertsona bizi dira. Egunero daude hor, goizero. Errealitate hori nik ez dut nahi niretzat erosoa bihurtzerik. Beraz ez dakit, zer egin dezakegun, eta ez dakit ez da nik ere zerbait egin behar dudan. Nik neuk, baina museoak edo zerbitzu publikoak gara dezake zerbait. Eta hemen zuk esandakoari lotuta, aldaketaren bat egin dezakegu, benetan ondorioak dituena,
azken finean barrabaleko errealitatean, ez da, aldaketaren bat sar dezakegu, bai, beste gauza askotarako zoragarria da, arrabal, eta beste premia batzuk ditu, liburutegi bat, irakurtzeko gune bat, bai, zerbait egin dezaket, segurazki hemen badaukazu, ez da, estalitako plaza bat, orain euriari du, eta hemen parkean dauden pertsona asko hurbildu dira, ez da, atriora. Beraz, errealitate hori ezin zaigu erosoa egin. Eta niretzat egunero altzatzea eta hori ikusteak, apaltasuna ematen dit, ez? Pertsonen zaurgarritasunaren adierazle dira eta horri aurre egin beharko zaio, ez dakit, behar bada urte batzuetan etorriko naiz eta esango dizut, behar bada zerbait lortuko dut, baina ni ezin naiz eroso sentitu, hasteko egoera horrekin, denbora gainditu dugu, baina badago beste norbait uste dut parte hartu nahi duena. Iruditu zait, ez? Ez dago galdera gehiagorik, nik neuk gogoa dut, beste galdera bat egiteko, aipatu duzu museoak eta kolonialismo hauako retratori buruz hitz egin zuen Garrabiela Binerrek eta Radio Afrika magazinen azkenengo saioan zuk artikulu bat, egin duzu beste lankide batekin, ez da? Oda zer egin antropologia museoekin? Eta zer egin espoliatutako obra guzti horrekin, ez? Azken finean obra hori bortizkariaren gainean eratu da, ez dakit, behar bada artikulua gomendatu dezakegu, artikulua gomendatu eta aldizkaria erosi mesedez, oso interesgarria delako. Konkretaren ale berezi bada, manifesto bat da, eta zer nahi dugu, museoak bizkat gogo eta zabaltzea horri buruz, zer den itzultzea, objektuen itzultzea, ez da, edo objektuak ez badaude erreparazioa. Eta uste dut gaurko elkarrizketa erreparazio keinu bat da. Hau da, mundua beste leku batetik ulertzeko saiakera bat da. Bi emakume, bat hemen sortua bestea kanpoan, baina azkenean topo egiten dutenak, ez da? Ikuspuntu desberdinak dituzte noski, eta mundua modu desberdinan ulertzen dute hemendik, ez? Eta desberdina da beste batzuen biografiarekin, ez da? Edozein hiriko, Espainiako edozein hiriko auzo batean jaio den norbaiten esperientzia desberdina, eskolara doa, gero unibertsitatera doa, beharroz badaude mugimenduak, leku aldatzeak, diasporan, eta horrek ahalbidetzen du munduaren irakurketa bat egitea, ez da? Eta, horrela uler dezakegu mendebaldeak egin duen gaizkia munduan, eta horrek erreparazioa behar du, hori zuzendu egin behar da, konpondu egin behar da, eta hori egin behar da, egonezin handia dagolako, deserotasun handia dagolako, eta nik konfidantza dut, eta uste dut gainera, nik elkarrizketan sinesten dut, eta uste dut harremanaren poetika grisantena hor dagoela, beste batzuk uste dute ez, hori posible ez dela, nik neuk bai, baina jarrai dezagun bide honetan. Eta erosi, konkreta, aldizkaria zoragarria da gainera, Jasan Gelorekin egindako lankidetza, eta Dan Hicks ere hartu duzu izpide, ez da? Iban de la Nuez ere badago, enuen esaldai, baina hor dago. Oso endogamikoa zirudien, ez da hemen izenak aipatzea, baina Dan Hicksen liburua, Brutalist Museumi buruz, edo beste keinu bat, erreparazioari buruzko aldarrikapena, ez da, Frantzian edo Bruselan, adibidez eta Terbiureneko museoak suposatzen duena, ez dakit. Etzen Benedik, zerbait entzun dut, eta joan zait. Baina horrela egin da gogoeta bat, ez da, Kongoko obrei dagokienean bereziki. Eta, hor obra asko dago Bruselako museoetan, baina, ez da bakarrik objektuak itzultzea, baizik eta harremanetan, ikusi behar dugu harremanen oraina, ez dira bakarrik historiako kontuak, Ibanek eta Jasanek esan zenuten aldizkaria aurkezterakoan, hau da, errealitate anitzoiek eta historia anitzoiek gu garenaren parte dira, gu eta zuek orain. Eta, honekin bai bukatu nahi dut, aldarrikapen bat egin nahi dut, sinatu kanpaina erregularizazioa kanpaina hori, herritar ekimen hori, sinadurak nahi ditugu kongresuan erregularizazioa aldarrikatzeko. Paperik gabeko pertsonen erregularizazioa posible egiteko, honekin bukatuko dugu, mila esker, eta jarraituko dugu.